Kaixo, kaixo nere super txiki maiteak, zer moduz gaude? Nahi duzuen bizitza sortzen, superbotereak praktikatzen, espero dut baietz. Zure ekintzen ardura hartzeko garaia iritsi zaizu. Besteek esaten baizute ezin duzula lortu nahi duzun hori ez sinetsi. Beraien sinismen mugatuetatik hitz egiten baitute. Ez du esan nahi besteek ez badute lortu, zuk lortu ezin dezunik. Jarraitu bideoa ikusten eta ikusiko duzu. Aurrera super txikiak eta super familia. Esastu trilogia ederronetan dituzula erramienta guztiak nahi duzun bizitza eraikitzeko. Beraz, ez galdu denborarik. Eskolan noizbait edo lagunekin gertatuko zitzaizun arazotxoren bat edo gatazkaren bat edukitzea lagunen batekin edo eskolako batekin, bai? Eta beraien lagunek berari sinistea, bere bertsioa bakarrik ezagutuz eta berari sinistea eta txutxumutu horietan zu kaltetua ateratzea merezi gabe. Hori kontrolatu dezakezu? Ez. Heldutan ere gertatu zaitu haindik ez pentsa. Agian gaizki ulertu gatazkaren bat eduki duzu pertsona batekin eta bapatean hirugarren bat neri hitz egin gabe gelditu. Zergatik? Entzun du bere besteak esandakoa eta neri ez dit aukerarik eman ezer azaltzeko. Baina bakizute zer? Berdin du. Zuk argi eduki behar duzu nortzaren eta zertara etorri zean. Hau da, zugan zentratu, zu hobetzen eta besteak laguntzen. Eta zure onena ematen. Landu zaite, badakizu goiz edo berandu, ereiten duzuna jasoko duzula. Eta gaizki, komila artean, edo desegoki jokatzen duten horiei, ondorioak etorriko zaizkiela. Ezin duzu kontrolatu besteek zer egiten duten. Eta gainera norberak bizitzen duen barruko egia, hori egia dela usten dugu beti ere. Hau horrela da beti, txikitatik eta heldutatik. Neri gaur egun ere oraindikan gertatzen zait. Baina zertarako gaude? Argia jartzeko, kontzientzia jartzeko. Zertarako gaude gurasoak. Gure txikien onena sortzeko. Txikitatik berez txuri omen dator gure burua, garbia, naiz eta baditugun. Jaiotzetik ere patroi batzuk garatzeko errestasun batekin. Sinismen okerrak seguraski sartu izan dizkizute inguruko helduek. Baina ez kezkatu, garaiz gaude bai oraindikan onena ateratzeko eta desegokiena suntsitzeko. Haur bat edozein gauza egiteko gai sentitzen da, inguruko helduren batek kutsatu arte eta gezurren bat izan arte. Kontuz txikien ametsak zapuztearekin, naiz eta intentzio onarekin egin. Gure intentzio on horiek ere ikasiak dira eta ez gea kontziente batzutan muga pila bat jartzen dizkiegula. Zerk hobetuko du zure bizitzako esperientzia? Txikitatik barne lan hori egitea, gure pentsamenduak eta emozioak aztertzea, helburuak zeintzu diren jakitea. Inbiri asko dagoela munduan? Bai, baina pertsona on asko badago ere munduan, ongi aukeratzea dagakoa. Segi zure barne lana egiten, aurrera super txikiak eta super familia. Ikon volumena gorputzek eskatzen dehust, bai, martxa, ban, txiki, ban, buelta da buelta eman.